Girl, my body don't lie. Out of my mind, let it rain over me. Mr. Worldwide. I'm rising so high, out of my mind, so let it rain over me. Lehenengo aldiz, Tolosan txakur krosa antolatu duzue, zer dela eta Tolosan? Lehenotik renterin egiten zen beste lasterketa bat, eta jende asko animatzen zen karrera hortara, eta gero eta jende gehiago nola zegoen, pentsatu genuen beste herri batzutan egitea. Eta Tolosako jendea baginan, eta orduan azkenean pentsatu genuen Tolosan ere lasterketa egitea. Eta txakur krosean, atera ordu, pertsona batek, txakur batekin, baina zein dira normak edo, arauak edo? Arauak ez dira oso zailak. Berez, arau nagusiena da txakurra joan behar dula korrikalariaren aurretik. Eta albalin bada tiraka. Ezin dena da inoiz txakurra atzean gelditu eta ez da inoiz korrikalaria txakurretik tira. Hori da arau nagusiena, txakurra aurretik eta tiraka. Ibilbideari dagokionez, nolakoa izango dugu gaurkoan? Bestekin konparatuta, zailtasun gehiena daukana da luzeagoa dela, pixka bat igual orain arte egin diranak konparatzen. 10 kilometro eta erdi dauzka eta orain arte egiten zianan 6, 7 eta holakoak izaten ziren. Hoi da agian ezberdintasun gehiena. Eta ere, herritik ateratzen dela eta normalean mendian izaten direla. Aurten nahi genuen hori, nola jendeak ezagutzea eta gustatuko litzaiguken, pixka bat herritik irtetzea. Tolosarrak animatzen aldira kirol honetara? Aurten oso gutxi egia esan, ikusi ditut inskripzioak eta Tolosatik oso jende gutxi animatu da. Badago jendea, baina gutxi, bai. Eta zuek favoritorik edo baduzu gaurko probarako? Hombre, guk gure ekipoa daukagu eta gure ekipoarekin gaude, baina azkenean nik uste dut girona dagoela denon artean eta ez dago ere preferentzia garbi bat. Bete esan izan da, mutilen kirola edo dela, emakumeak animatzen hasi dira edo? Hasi dira, baina poliki. Egia da ere emakumeak gutxi daudela aurten apuntatuta. Gehiago, jendea animatu behar dugu neska gehiago apuntatzea eta korri egitea. Let it rain over me. Let it rain. Ikusten dugu zureia dortxela jarrita zaudela, denbora asko damakizu hemen txakur krosetan parte hartzen? Lehenengo aldi izateako naizela. Eta nolatan animatu zara? Beti korrika ibiltzen naiz eta txakurra daukagu eta noiz behinka txakurrekin atatzen naiz, da animatu naiz bain. Esan digute Tolosar gutxi animatu direla aurtengoan, nola ikusten duzu gauzazuk? Nibela handi dago hemen, ni bukatzekin nahiko dut, Eta txakurra domestikatzeko garaien edo zerbait aldatu duzu, gaurko? Bez, behakin juten nintzen korrika eta lotuten nion eta pixka-pixkanak aiak utxiz, neparen mintza bai joa. Espero neparen jutea bintza atatzen ez gelitzea. Ibilbidea ezaguna izango duzu, hemen Tolosarra izanik, nolako iruditzen zaizu? Bidea ez dut ezautzen egia esan, esan diate usturre aldea igotzen dela, baina bidea ez dut ezautzen da, aber nolako da bintzat, espero bintza bukatzea. Out of my mind, let it rain over me. Mr. Worldwide. I'm rising so high, out of my mind, so let it rain over me. Bueno, Pedro, zorionak, aurtengoan, lehenengo txakur krosenetako garaia Tolosan izan zara, konta eguzu pixka bat, nola joan da lasterketa? Horreneko zango dira 6 kilometroa izkandarrekin ematen ditut, bilo paren ungea. Eta hori, azkenengo bajadan 6 kilometrotik aurrea, aurre hartu jo eta handi bera bakarriken. Ez da zure lehenengo txakur krosa, nolatan sartu ziteizun afizioa hau edo? Bai, 3-4 urte hasi nitxala, txakurrekin mendian ibiltzen nintzen korrika, eta behin ikusi nuen Arrenteiko txakur kroseko lasterketa bat zeola, eta animatu nintzen da, han aurrenengo estrenua. Eta txakurra preparatzeko garaian ezer berezirik edo egiten duzu? Guk ez, jendeak ibiltzen du lotuta, baina gu mendira jutea libre, ematen dut txakurra, eta mendian korrika ibili eta gero berezko hala ibiltzea. Let it rain over me. Iker Zoriona, gaurko Tolosan bigarren postua lortu duzu, konta eguzu pixka bat nola joan da lasterketa? Hasierain oso ondo arte, baina remontatzen gune pixkanaga, eta espero bigarren puesto lortzei ez.
Ze, zeigarren puesto nola ju naiz, mendin gora eta zea, eta gero goitu era buelta eman dio, eta hirugarren induna harrapatzea lortu, ez? Eta hain espero, sorpresa handia, ze hasi berria nahi gaina gauza honetan, da hain espero hau iteik, niretzako sorpresa handia izan da. Eta hasi berria zarela esan berri diguzu, nondi sortu zitzaizun afizio bedo gogoa hau hasteko? Naia ibiltzea horretan, eta naia beak esan ziren, nun, ze korreka oso ondo hiltzen esela eta zea, eta horretxegin animatu eta hasi nintzen. Horten ditut 3-4 karrera inditu eta, guztua. Eta ibilbidea zer iruditu zaizu? Luzia zan, da niretzako ze dana gora bera zan, goraka nahi oso ondo hiltzen, baina beraka ondo moldatzen naiz, da horre bentaja lortu ditez.